Cuba Información. En abril de 2016, un cable de la agencia EFE hablaba de la incautación. 2016ko apirilean, EFE agentziak zabaldu zuen 400 kilo kokaina konfiskatu zirela Panaman, Marielako portu kubatarretik abiaturiko edunkiontzi batean sartu ondoren. Elmuga Belgika izanik. Berehala, mundu osoko dozena bat edabideko harra albiste bihurtu zuten. Ikerketa egin ondoren, Kubako aduanak erakutsi zuen froga bidez, edukiontzi horrek uartean egon bitartean ezin zezakela droga gorde. EFE agentziak ezurtapenaren berri eman zuen. Mezu horri baina, edabideek ez zioten inolako jaramonik egin. Apur bat lehenago, 2015ko urrian, Fox News kateak baieztatu zuen, eta gero beste edabide askok, Kubak soldaduak zituela Sirian Bashar al-Assad presidenteari laguntzeko. Habanak irmotasunez gezurtatu zuen komunikatu baten bidez. Hori ere, edabideek bazterrean utzi zuten. Oso edatuta dago azkenaldian jardunbide hori, alegia, gezurrezko albisteak, fake news, apropo zabaltzea sare sozialen laguntzarekin. Estatu Batuetako diplomatikoen kontrako ustezko eraso sonikoak, Kuban, gezurrezko albisteen beste adibide argi bat dira. Dena den, kasu horretan badirudi Estatu Batuen inteligentzia operazio estrategiko bat dela. Hainbat helburu politiko garbi xede. Aldebiko harremana izostea, turismoari eragitea eta uartean migrazio krisia sortzea. Alabaina, zaharrak berri. 1888ko maineko orasatuaren leherketa, Estatu Batuek Espainiari eragotzi ziotena, gezurrezko albisten adibide klasikoa da. Orduan, Washingtonek baliatu zuen bere sede politikoak lortzeko. Eskuartze militarra egin zuen uartean, eta Kubako benetako independentzia zapustu, de facto neokolonia bihurtuz. Hori guztia orduko edabideen handiki William Randolph Hearsten laguntzarekin. Antza, zenbait gauza ez dira sekula aldatzen. Hay cosas que parece que no cambian.